Familia enpresan jarraikortasuna. Oinordetza itunak 2. Gipuzkoako Foru Aldundiaren laguntzarekin, Garen enpresaren elkartea eta Kaizenterren arteko lankidetzaren bitartez, familia enpresan jarraikortasunean eragina daukaten lege, faktore eta oztopoen inguruko proiektua burutzen ari gara. 5/2015 legea, ekainak 25-koak, Euskal Zuzenbide Zibilari buruzkoak, ondasun familiarraren oinordetza, testamenduaren eta oinordetza itunen bidez egiteko aukera kontenplatzen du. Oinordetza itunak, titularrak, jarauzpenaren oinordekoak edo ondasunen oinordekoa aukeratzeko tresna juridikoa da. 5/2015ko legeak, 1. artikuluan, 3. atalean, adierazten duen bezala, oinordetza itun bat egin ahal izateko 18 urte izan behar ditu titularrak. Berriz, testamentua egin ahal izateko 14 urte izatea nahikoa da, salbuespen batzuk izan ezik. Oinordetza ituna baliozkoa izan dadin, nahitaezkoa da, egilesleak adin nagusikoak izatea. Oinordetza itunek, oinordea espresuki izendatzeko tresna bat izateaz gain, beste funtzionaltasun batzuk ere baditu. 5/2015 legearen 1. artikulan 2. atalean adierazten duen bezala. Itunaren bitartez, halaber, uko egin dakieke, jarauntzi oso baten edo zati baten gaineko oinordetza eskubideei. Jarauntzi horren kausatzailea biziri dagoen bitartean. Era berean, xedatu aldira 3. baten jarauntziaren gaineko oinordetza eskubideak, beti ere 3. horren adostasunarekin. Hau da, pertsona batek bizitzan ukatu dezake titularraren heriotza eta gero jaso dezakeen jarauzpena. Uko egin ahal izanez, jarauzpenaren zati bati edo jarauzpen osoari. Gainera, jarauzpen horren hartzaile bezala, beste pertsona bat izendatu daiteke, beti ere pertsona horren baimena izanez gero. 5/2015 legeak, 102. artikuluan adierazten duen bezala, banakako ondasunen gainean mortiz kausa egindako dohaintzak oinordetza itun gisa hartzen dira. Beti ere, efektua titularraren heriotzaren ondoren izango da. Baita, interbibioso egindeko dohaintza unibertsalak ere, oinordetza itun gisa hartzen dira. Banakako ondasunen gainean, mortiz kausa egindako dohaintza oinordetza itun gisa hartzen da. Talakoa izango da, oro bat, interbibioso egindako dohaintza unibertsala kontrakoa izpatu ezik. 5/2015 legeak 103. artikulan adierazten duen bezala, oinordekoa izendatzeko itunak bere baitan jaso dezake jarauntziaren gaineko xedapena. Titulu unibertsalaren bidez, naiz banakako titularen bidez. Baina, jarauntziari uko egitea ere, 2 kasuetan egizleek finka ditzakete ari jarri beharreko erreserba, zamak, betebeharrak eta baldintzak. Bestalde, oinordekoa izendatzea eta jarauzpeneko ondasunen xedapena norberaren onerako, 2 modu ezberdinetan gauzatu daiteke. 5/2015 legearen 104 eta 105 artikuletan adierazita dagoen bezalaxe. Alde batetik, oinordekoa izendatzea ondasunak unean bertan eskualdatuz. Non, ondasunen oinordekoa titularra bizirik dagoen bitartean jasotzen du ondasunen titulartasuna. Baina, beti ere, aurretik burututako oinordetza itunen ezarrita eta itunduta dauden mugak errespetatuz. Bestela, balioa izan dezan, titularraren izendatzailea eta izendatuaren baimena behar izango da. Bestalde, oinordekoa izendatzea ondasunak postmorten eskualdatuz. Ondasunen oinordekoak titularra hiltzen denean jaso ahal izango ditu ondasunak, baina ituna egilezten denetik oinordeko izara eskuratzen du eta izara hori beteren du ezina eta enbarga ezina izango da. Izendatzaileak ondasunen gaineko titulartasunari eusten dio eta kontrakoa itundu ezen ondasun horiek xedatu ahal izango ditu kostu bidez. Eskualdatutako ondasunak, izatez, ekoizpen ondareak badira eta izendatuak ondare horietan lan egiten badu, haren adostasuna nahitaezkoa izango da, ondasunok kostu bidez besterentzeko, baldin eta izendatzaileak eta izendatuak ez badute bestelako itundurik. Izendapen horren barruko ondasunek, erantzukizuna duten izendatzailearen hartutako zorren gainean. Oinordetza izendatzeko aukerarekin, enpresako titularrek aukera daukate, beraien erretiroaren aurrean, enpresa berak aukeratutako pertsona baten eskuetan ustea eta baita mugak, betebeharrak eta eskakizunak ezartzea. Oinordetza itunean, enpresaren norabidea eta kudeaketa on bat egin ahal izateko. Bestalde, oinordeak aukera dauka egungo titularrarekin akordioetara heltzeko eta mugak ezartzeko ere. Gainera, balio legana izanez eta ondoren erabakiak eta jokabideak justifikatzeko eta legitimatu ahal izateko.